Eskerrik asko hortxoak, ikusten duzuenik dena egiten duela ondo, baita astoarena ere, Astotik ez dudala, baina astorena badakite egiten, Beraz, atsegin izan zait jolasa? Bai, oso polita, txirri. Zer? Badakizu zer egingo nukeen orain gustora? Zer? Jolas antzekoa. Alegia, jolas berbera baina alderantziz. Nola alderantziz? Bai, bageuk esan animali bat, Bai. eta beraiek animalia horren itxurak egitean. Imintzioak. Ideia polita da, bai. Baina, Mirri, honen alitzateke, esan ordez zuzenean guk zer nahi dugun, asmakilo gisa jartzea aurre. Asmakilo modua, sei jolas polita, ingo aldugu jolas? Ingo dugu, ea ba. Txiliton, jolasa eta jolasa. Txiliton, nola izena du ireize bat? Mirri. Dagoeneko aur guztie jakingo dute nola duen izena txiribitonen izebak. Ea, nola du izena txiribitonen izebak? Tomasa. Ui. Baina tira, az dezagun izebarena eta, az gaitezen asmakilloekin. Bai, jolasa. Ik egingo duk lehenengo, tira. Ni esiko nau, aberetxo bat da, luma koloretxoak ditu. Ez oraindik esan, azkenera arte? Bai, ez izan oraindik, esango du noiz. Kalpar gorri tentea du. Eta oiotegietan bakarra egoten da. Zein da? Zein da? Zein da? Orzondo! Eta nola egiten du oilarrak? Benetan ondo, Artistak. Ea, beste bat, Mirri, beste bat. Txiribitonek egingo du, Ibaldakin jartzen. Ea, ni lagunduko diot, txiribiton, pentsatu. Lauan katan dabil, ez esan oraindik. Bingain ateratzen dut, batzutan bi hanka gainean jartzen da. Xo, usaimen handia du, eta batzutan... Txerrian, txixoitean, Txix egiten du. Txerri naskarria. Ea, zabete, denok batera, 1, 2, eta 3... Eta nola egiten du txakurrak? Hori erdara egiten du, Euskaraz txakurrak egiten du, xau. Bai. Besteren bat jarriko dugu, Mirri? Bai. Nik jarriko zuet beste bat, Ea, hau ere txikitxoagoa da, baina lau hankatan dabil, Lau hankatan? Bai, lau hankatakoa da, eta lau hanketan ibiltzen da, biboteak baditu, eta itxi askotan egoten da, gauetan begiak dauzkaola diz egiten duten horietakoak, oso txintxoa da, eta oso polita. Zein da? Eta nola egiten du gatuak? Estupendamente. Mirri, bai, ondo egin duk asmakizuna eta aurreko ondo erantzun dute, baina enago ados. Nik espezial indiat, Nik espezial indiat. Katu guztiak ez dira txintxoak. Ez? Badira katuak gaizto, zital eta zekenak ere. Bai, gaizto bat badago bintzat, guk esautzen dugu. Adibidez? Morokatua. Morokatuaren kantua kantatuko dizuegu, eta zuek gurekin batera suertatzen denean esan miau, Egingo dugunela? Ia nola egiten den miau, Horixe egin beharko dugu, Tira ba, morokatua! Bat badugu morodu izena, burutik oinetara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena, odolor dezdu noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena.
txarki hartzen du.